etorri Kalasan teleberrira. Aste honetan Santurtzin eguraldia aldakorra izango da. Batzuetan eguzkia eta hodeia eta besteetan hodeia eta euria. Ezaustu euritakoa. Gizon bat mediku haregana joan eta arazo bat daukat. Nire puskerrez ez dut eusainik. Bota bat, ai ama, emakuntza behar duzu, ipurdian, ez gizonez, ez sudurrean! Martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna ospatu zen. Mundu osoan zehar hainbat emakume eta mutil batu ziren. Gauza komun bat lortzeko. Emakumeen eta mutilen eskubideak berdinak izatea. Kalasandik ikastetxetik ekintza desberdinak egin genituen, eta familiako emakumeak gurekin egon ziren bide. Mila esker bihotzez, familiako eta herriko emakumeak. Zer dago itsasoaren eta hondartzaren artean? Itsasertza! Martxoaren 9-tik Euskadi osotik mugitu ahal izango gara. Hondartzara, mendira eta senideak ikusteko ahal izango dugu. Bazen garaia! 2 hilabete egon gara gure herrialdetik eta herrietatik mugitu gabe. Orain COVID-19 kasuak jaitsi dira medio. Askatasun handiagoa daukagu. Hau guztion elkar laguntza eta elkar lanaz lortu dugu. Jarrai dezagun horrela, txapeldunutsak gara! Atletikek final garrantzitsuak jokatuko ditu aurten. Iazko eta aurtengo kopa lortzeko aukera du. Errealaren kontra jokatuko du, ez galdu Euskal Derbia. Bartzelonaren kontra jokatuko du Sevillan. Hau paleoia. Ziklapenari buruzko azken albistea dakarkeziogu. Santurtzin organikoentzako edukiontziak jarri berri dituzte. Zer da? Elikagaien hondakinak birziklatzeko erabili dezakezun ontzia da. Bertan, adibidez, arrautzaren oskola bota dezakezu besteak beste. Zer bota aldugu elikagaien hondarrak, adibidez, frutaren azala, arrautzaren oskolak, arrainen ezurrak, ere bai eskuzapiak eta araietako sukalde papera. Nur erabil ditzakezu, hemen Santurtzin, txartel batzuk behar dira edukiontzak erabili ahal izateko. Esku horri hau zuen datuekin bete eta udaletxean txartela eta ontzi berezia emango dizkizuete. Animatu zaitezte mundu garbiagoa zaintzen. Hau izan da lehenengo albistegian eskaintzeko izan dugu guztia. Eskerrik asko eta hurrengo astera arte. Agur!